utzi begietara begiratzen. Nola zauden jakin nahi dut. Begira, sartu da maiatza. Zabaldu du bere betaza urdina. Erdu, aspaldian ez dut zure berri izan. Erdu, eta egingo dugu berba betiko kontu ez. Atsegin izatearen balioaz, zalantzekin moldatu beharraz. Barruan ditugu zuloak nola bete. Erdu, sentitu goiza aurpegian. Goibel gaudenean, dena iruditzen zaigu ospen. Adoretzu gaudenean, alaitu egiten da mundua. Denok gordetzen dugu betiko besteren alde izkutua. Dela sekretua, dela akatza, dela keinua. Erdu, eta larrutuko ditugu irabazleak. Zubitik jauzi egin geure buruaz barre. Erdu, gure txikitasunarekin. Erdu, zure zain nago. Gure historia jarraituko dugu. Ibai ondoko urki zuriek ustain bat gehiago ez balute bezala.
Sei urtez zenbat aldapak gora, eta aldapa bera. Sei urtez zenbat kontrola aurkezpen, falta pira eta greba. Institutoa utzita lana, zikloa edo karrera, igual norbaitek urte dena jai, ta joango da Karibera, soilik saiatu aprobetxatzen, hartzen duzuen aukera. Ikastearenak ematen du bai, askotan buruko mina, baina ez galdu inola ere, ikasteko duzuen grina, itzok Biktorri eskaini nahian, beste guztiei jakina, eutsi goiari ez amore eman, ezer ez da lortezina, esfortzu denak ematen baitu, azkenean etekina. Ba, ez dana komentera. Bat, bi eta hiru.
Hugok hori baino gehiago merezi du, benetan. 2 klasetan begira zer ikasi duen. Orduan, eskatzen dut bihar gainera bere agurra da, edo gaur bere agurra da, joango zaigu. Beraz, izugarrizko txaloa berarentzat, Beno, hau hasita dau, arratsaldeon dena den. 6 urte, esan dute hortik, ematen du atzo izan zela, baina hemen zaudete, azkenengo urrats hau betetzen. Hasi gara musikarekin, protagonista izango da denbora osoan, baina badakizuen nortzuk zaretenen protagonistak. Mila esker, hemen egoteagatik, mila esker gurasoei, mila esker irakasleei, amamaren bat edo etiteren bat baldin badaude bai, mila esker. Eta jarraituko dugu, bai? Jarraituko dugu musikarekin, eta paso ematen urte hauetan, institutuan pasatu dituzuen ikasturte egunea, parte hartu dugun guztiok, parte hartuko dugu hemen bai, zuek, irakasleok eta gurasoek. Jarraituko dugu zaraiekin. Bai? Aurrera zarai, ez dakinon zaudeten, ez dut ikusten. Galo bera da,
Mila esker zarai, benetan politan, eta ez dakit entzun duzue horti zerbait, baina irakasleen txanda da, ea zer prestatu duten. Kortinak ireki, ea zer agertzen den. Itxaron, zabe, itxaron. Banago, kimikarako formula bat ikusten, Zabier, gaur deskansu, ezta? Zabier, takillara joan naiteke. Atera ezazu hirugarren ariketa, bai? Nork egin du? Bai, esan zuen, egiten dela esan dugu, benetan, ez dut. Atera ezazu apunte ariketa. Etxera jokun zara? Es que familia esen agantzen. Mierda, banda. Sabi, komunera joan eteke. Atzeren aio utxe bertan izan da ba. Joder, beti da gutxita, txera. Nipiko! Bueno, egin ezazu, etxean ez duzu egin ariketa. Eta, bakudari badago galdetu. Oye, Anesa, Ainhoa, ayer quedaron Vanessa, ayer quedaron Fabiana, creo que con los de arriba te habrá quedado la pieza. Loncho, ¿has hecho las ariketas? Baina hirugarrena niri ez dit ematen minus ni batak. Xavier, hau azterketan sartuko da? Dena sartzen da, azten. ¡Hala! ¡Una sala de plátano! ¡Cerdos! ¡Qué asco! ¡Qué asco! Vale.
atzo munduan. Atzo munduan, nik sabi. Atzo munduan, beitu, Justin Bieberreri irten zionten... Esaio kegu. Atzo Justin Bieberri irten zitzaion, hemen barauan. Instagramen ikusi dut. Oso garrantzitsua. Besterik. El sábado calentaron las orejas con el himno real. Y ayer en el nivel de Asa, y Vanessa. Venga, seguro nago, zozer garrantzitza gertatu zelako. Besterik? Bai, atzo bengoetxeak irabazi zuen pilota partidua, eta 2-8.
esker berriz, arai. Bueno, ikusi duzue ikasgelan, ikasgela batean gertatzen diren gauza. Hori da, irakaslek ikusi dutena eta edo ideiak asmatu dute, agian izan da asmakizun hutsa. Orain, ea ikasleek zer prestatu duzuen zuen agurran. Hemen, ekit honetan, guztiok ikusteko. Zuen txanda, ikasleak gora. Urroni toki humoristiko bat emateko mentzutu genuen sari banaketa bat egitea irakastentzako. Orduan, irainketak alde batera utziz, espero dugu gustoko izatea. Bueno, az gaitezen Batxiller Music Awards izendatu ditugun sari hauekin, sari bakarra da, baina badakizuenez Euskal Herriko munduan eta kulturan musika mugiezina da eta horregatik instituto honetan ez gara izango gutxiago eta irakastea partez kantari aparta ditugu eta horregatik egingo ditugu sari bereziago. Nominatuen artean, lehenengoa, Ainhoa Artesano, por No hay nadie como tú abestia, adjetiboak lantzeko erabilituguna. No hay micrófonos y altoparlantes, hay 6.000 millones de habitantes, hay gente ordinaria y gente elegante, pero, no hay nadie como tú, no hay nadie como tú, mi amor, no hay nadie como tú. Urrengoa, Maribel Mañeru. Goize eta bere energiarekin gulotan egon arren egunero bere rock musika jartzen zuelako eta Black Dog delektepen. Jarraitzeko, hemen dugu Carmen Arrieta nominatuen artean. Korrika jaialdia heltzen zenean, emozioz jarri dizkigunean abestia. Ha vuelto, vale. Nola ez, Xabier Gorrotxategi, bere abesti famatuarekin Apaizak tiraka pinpon. Urte duguna niorken duena hartuko. Apaizak tiraka pinpon, Apaizak tiraka pinpon. Jaime Agirre asmatu zuen tabla periodikoa ikasteko rapa nominatu dugu. Lidia está diputada su rubio, tío, sin nada. Puedo terminar, pero no quiero. Bueno, ez dago, Floribelen inoiz. Eta irabazlea da, Xabier Gorrotxategi!
hitz batzut behintzat. Zer esan. Amari, aitari, eta zela nago guztiei, eskutzen nahi diet, zari, nola ez. Bueno, orain, beste sari bat banatuko dugu. Milaka azterketa izan ditugu kurtsuan zehar, eta milaka aldiz saiatu gara aldatzen azterketa horik edo baita ere kentzen. Desesperatuta egon gara. Horregaitik, horrela dominatu ditugu saio. Horregaitik, Desesperation Awards nominatu ditugu, eta lehen nominatua da kimikako azterketa bat, azken azterketa. Saiatu ginena egun bat lehenago aldatzen. Bueno, aldatzen ez, hobeto esana, kentzen. Eta hor daukagu korreoa. Guk desesperatuta saiatu ginena kentzen. Baina Maribelek ez zigun utzi. Bigarren nominazioa, lur azterketa, kontatuko izuet pizka bat. Zeigarren saioan zen azterketa, bosgarren saioan, ordan, klasean, baina, kasi duzue. Ez dugu, kasi, venga, zango diogu garoari, kentzeko azterketa, kaizo garoa. Eta 10 minutu baino lehen joan ginen, garoa, mesedez, kendu azterketa. Ez, neskak oso horreza dela, seguro. Ez aia izan zen garoa. Baina ez zimuan azterketa aldatu. Bueno, eta azken nominatua, historiako lehenengo azterketa, gu lehenengo batxillerrean ez genuen historiarik eman. Orduan, heldu ginen bigarren batxillergora, lehenengo azterketa, biruzkin, bigai, baina nori ikasiko dugu hau guztia, eta aurreko gauean, deno WhatsApp taldean, venga, azterketa aldatu mesez, batzuk klasean, nik asko ikasi dudala azterketa honetarako, mesez, joango garela bihar beraren gana, baina bihar da azterketa, nore izango diogu bihar aldatzeko. Venga, bai. Bueno, Xabier ez dakitun zauden, baina gogoratzen baldi baduzu, joan ginen zure gana, bueno, 8:30 besteria klaseak, ez da, eta gu, beti heltzen gara berandu, baina egun horretan geratu ginen 8:10 institutoen atean Xabier itxaroten eta aldeketek entzeko eskatzeko. Eta etorri zen, hortik gu ikusten goben, tren gertokitik, bera egotzen denean institutoratzen da, hor dago, joan ginen guztieko eraren gana, bueno, Irene, hobeto esan da. Eta hartu zion lepotik, Xabier mesedez! Lepotik tampon! Aldatu azterketa! Eta bera, ze klase zarete? Joan zen bere gara, hartu zuen kuadernoa, bigarrena gor kitilduta, ez du azterketa aldatuko, gero daukagu 3. orduan ez du inork ikasi. Bale! Eta bueno, hori izan zen historia eta azkenan aldatu zuen eta denok nota hobeagoa betera genuen. Eta, bueno, irabazlea zein izan da, zein izango da. Maribeleko eta horrengoan azterketa aldatu, Erandu datoz beti, ez bada interes handia daukatela zerbait egiteko argi dago. Eskerrik asko. Kaixo. Musikaz gainera, esaldi asko daude inoiz ahaztuko dituguna. Hori dela eta, esaldiek ere sari bat merezi dute. Nominatuak dira. Maribel. Esaldiarekin. Xabier.
Estamos tiro. Bai ala bai? Bai ez. Alasne esaldia. Bueno, imaginatzu matematikako klasean gaudela, alasnerekin, eta hau gertatzen dela. Carmele, a las mates y el flamenco no se puede. Carmele eta etengabe esaten duen esaldia, Iberdrola eta ni ez gara laguna. Azkenik, Arantxa Kerezetaren esaldi ezaguna, mania dirazu, Eta bide batez, Arantxa goraintziak. Dagoen, ala ez. Eta irabazlea, Alasne! Gaur egon ezaten eskerrak eman nahi dizkiogu, hain ondo zeitzagatik eta zure klaseetan, esaldi honetaz aparte esaten dituzun esaera guztiengatik. Urte hauetan, irakasle onak, txarrak, denetarik izan ditugu eta horregatik sari aurrekogu eta nominatuak hauek dira. Ikus dezakegu nominatuak nominaturik ez daudela, eta bakarrik pertsona batek soilik merezi du sari hau, eta irakasle hau da... Eta sari hau da batez ere azterketak kendu ditugulako eta artean dauden sekretuak. Bueno, orain dugu parecido razonable kategoriaz konstateko. Eta, bueno, urte honetan zehar egon gara konparatzen famatuekin, marrazki bizuenekin, eta gure nominatuak izan dira Ainhoa Artesano, Angie Fernandezen arteko altza izateagatik, Joseba, psikologiako irakaslea, baina berak ez du onartzen, eta, azkenik Xavier Gorrotxategi, Milano Fabrizalek nominatu izateagatik, baina Gorrotxatu ez arain matzura. Eta azkenik irabazlea Ainhoa dugu. Zer ez dator zariaren bila. Apa? Dena dakigunez, biologiako klasetan, hainbeste sentimendu, grina eta pasioa emotagatik. La pasión de vocación saria. Agurtzarentzako da, bueno. Baina eskerrak eman behar genikoke, biologia adarra maitatzea gendu nago. Sari banaketarekin amaitzeko,
bale, ba, hori, sari banaketarekin amaitzeko, azken saria dugu. Bale, Carmela, lasaitu. Bueno, sari honen izena da al mejor interruptor, eta Carmela zuretzako da, ze beti aurkezpen guztietan, aurkezpen guztiak mozten dituzu. Eta jarraituko du mozka, Beno, orain bai, amaitu dugu. Normal azterketak entzeko eskatzea, hau prestatu behar. Oso ondo, mila esker. Orain, gurasoen hitzak. Ni orain, amabigarren puntua daukat hemen. 13. bada. Bisa. Vale, pues jarraituko duzte zuen. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiogu klase guztiaren partetik, bai? Gure irakasle izan direnei guztiei, batzutan hain trakets izatarako. Orain gure klaseko bizipen batzuk kontatuko dizkizuegu gurekin identifikatu zaitezten. Lehenengo eta behin, Ainhoa Artesanoz hitz egingo dugu, gure gaztelania eta literaturak bandereinoa. Hainbat nazi izan ditu gure klasean. Beti gaude klasetik irteteko gogoz, eta askotan da ordua esaten genuen, genekielako berak zuzendu egiten zigula. Ordua da esanez, eta orduan korrika azten ginen gauzak batzen eta klasetik irtetzen. Eta gainera, behin zorionak zuri abestia abesten hasi ziren klasean, eta Ainhoa abestia abesten hasi zen gurekin, pospozik, eta abestia arraitzutakoan galdetu zion Albertori ea zenbat aldiz abestu zioten egun horretan bere zorionak zuri abestia. Eta Albertok erantzun egin zion bere urtebetetzea urrian zela. Hori gutxi izango balitz, gure eskutuko planak genituen literatura azterketa gainditzeko. La Casa de Bernarda Albaren azterketa egin genuenean boligrafoak ziren gure aliatuak. Boligrafoei esker ezin genuen aprobatu. Horreiekin batera aktuak genekien. Blas de Oteroren poemetan oso nabariaz izateko fácil, difícil eta divertido hitzekin mix bat egin genuen, baina txartatzeran zitzaigun, zeren eta genekien poema jarri zigun. Gure tutore eta historiako maizu izan dena, Xabier Gorrotxategi, hainbat abesti erakutsi dizkigu aurten. Apaizak tiraka pinpon eta estaka abestiak gogotsu abestu ditugu berarekin batera. Eta barre handiak egin genituen bere buruaz beste egin zuela antzeratzen zuenean. Fernandoren bideak gure bizitza marka bat utzi dute. La motoniveladora, Man Your Language, Goma Espuma Inglis eta beste hainbeste dira berarekin ikusi dugun bideoak.
Ezinezkoa da astean Mikel Riobo ikaslea kanporatua izan zen eguna. Eta klasea sartzeko gogotsu Fernandori Leiotik bidali zion memoriazko gutuna. Klasekide genituen mutil batzuk, Jon Urrejola, Asier Sánchez, Mikel Riobo eta Aritz Zabala. Azken hau, behin egin eta gero, utzi egin zuena. Apostuak egiten zituzten eta nota gutxien ateratzen zutenak klasera bakona batekin edo hile tintatuarekin etorri behar ziren. Hoetako bat, Jon Urrejola, inotegi egunean Elvis Presley mozorrotuta etorri zen. Eta klasekide guztien aurrean emanaldi handi bat egin ziu. Gure klasean hainbat gora behera egon badira ere, baina manikintzaren bat egiteko arazorik ez genuen izan. Izan ere, tuntunaren egiten badakigu. Beraz, piramide bat eta roboteki lasterketa bat egin genuen. Hemen doaz gure bideoak. Watch it fall slowly.
Bueno, orain hemen guztiak hemen gaudela, Xavier Gorrotxa gure tutorea, igo zaitezke mesedez. Xavier. Bueno, Xavier, etortzen zaren bitartean, badakigu zure klaserik gustokoena ez garela izan, eta, bueno, ala ere asko maitera zaitugu, eta ikusi genuen egun batean, argazkia egin behar, gure taldeko argazkia egin behar izan genuenean, eskapatu egin zinen eskailatik gora, eta hori ez zitzaigun batera gustatu, Xavier. Eta horregaitik, orain, pertsona bat nahi duzuena etorri eta atera argazki bat, orain ezin zara eskapatu, gurekin aterako zara argazki bat, algo gogoratzeko, así que, mesedez, norbait igual da ateratzeko argazki bat. Jarri gerian, Xavier. Bueno, lehen bigarren zegoak etorreko dira. Bueno, kaixo, gu bigarren zeko ikasleak gara eta zerbait kontatu dugu. Kaixo, Carmele Agurgarria. Galdetuko diozu zeure buruari zergatik gauden hemen eszenatokian zure klaseko ikasleak. Klasean gutunak nola idazten ziren ikasi genuenez, praktikan jartzea erabaki dugulako. Bigarren batxizeko ikasleak gara, zure tutoretzako ikasle maitiak, eta eskutitzau zuretzako idatzi dugu. Atzo, ibilaldian egon zinela kontatu digut zuritxo batek, eta gaur hemen egon behar duzu, berriz gure aurpegien aurrean. Egia da, gutaz kokoteraino egon behar zarela, baina badakigu maite gaituzula ere. Beti gogoratuko ditugu zure betini famatuak. Zure amatatu argia, Iberdrola ez dala gure laguna. Zure kendu barrikadak mai gainetik. Zure gorde mugikorrak. Zure txapa luzeak. Zure bronkak 18 ortografiak atz izateagatik. Zure laguntzak etorkizunean zer egiten erabakitzeko. Carmele Jaioren tuestuei diezun adikzioa eta hainbat gauza. Gure gela beti jarraituko du berdin. Andre eta Itxaso aurrean konpintzaturik. Lukene eta Aroa kotileoak eta mugikorra gore eta behera. Miguel, Ima eta Hierro irukotea atzeko Jonander Gaztelu eta San Jorekin futbolaz, politikaz edo neska famatuez izilduarik. Naiz eta azken aldian, Imanol, Blankarekin batera gelaren atzekaldera bidalik biak gehiegi hitz egiteagatik. Beste aldean, Zoio eta Arrankuko printzesak, Maider eta Naroa, barrezka hasi eta geldi ezinean ibiltzen direnak. Atzean, Itxasne eta Nagore, haien tartean zegoen Blanka berritzua faltan botatzen. Badauzkagu gero hainbat irukote famatu, Luken, Ane Mendoza eta Sara, beti Carmeleren hitzetara baerne, hori broma da. Ibarrondo, Agirre eta Garazi, barrikaden atzean mugikorrekin. Eta bukatzeko azken irukotea, Itziar, Labidi eta Irati, bakoitza bere mundutxoan mori. Hori egia da. Egungo dira ikasleak begiz jota zaituztela, batzuk arrazoi pizka batekin. Egungo dira ikasleak ez zaituztela berriro ikusi nahi, baina badaude ikasleak ere, nire bezala. Ikasle horrenetarikoa zarela uste dutena, txapak enduta noski kamera. Bena dela eskertu nahiko genizuke gure euskera ikaslea izateaz gain, gure orientatzailea eta institutuko bigarren amaren rola hartzeagatik. Baita erromara joandakoek
egindako bidaia egiten laguntzeagatik. Eta bertan igaro genituen momentu ahaztezinengatik. Eta institutuan geratu zirenek inork ezer eskatu gabe bertatik detailetxo bat ekartzeagatik. Honen barruan ere sartzen da Olga, zebera ere hartu zuen parte eta ekarri zigun detailetxo bat. Eskerrik asko, Olga. Arroza sorta bat oparitzea pentsatu genuen, baina letretakoak izan arren, badakigu egun batzuetan ustenduko liratekela. Horregatik erabaki dugu, hau eskertzea gutaz eta ikasleoi guztietaz oroitzeko landarea ureztatzen duzun bakoitza. Eskerrik asko denagatik, Karmele. Besterik gabe, batzuk zure... Bueno, emozionatu egiten naiz, hori ematen dut oso pertsona gogorra naizela, baina momentuan emozionatzen naiz, bakarrik gauzatxo bat, gu ere gogoratu, gogoratuko zaituztegu, zuek ere gu gogoratu. Eta hemendik 10 urtera elkartuko gara berriro, badakizu. Sustantzia hartzen duzuenean Ganorabako kuadrilla. Asko maite zaituztegu, eskerrik asko. Bueno, orain geneukan prestatuta bideo bat, baina ez dakigu aresti. Ez dago? Bueno, hori izan da guztia. Bueno, orain zuzeneko musika izango dugu, bai. Musikariak etortzen badira. Lehen, justo, ekitaldia hasi dugunean, Karmeleren ahotsa entzun dugu, poema bat entzun dugu, Kirmen Uriberena. Eta badakizue klasan lan bat egin behar izan genuela horrelako batekin. Eta guk, bueno, Viktorrek, norra jo? Zuta biok, ez? Abesti bat egin genuen, melodia batekin, zan, Corazón de Tango. Eta orain bazkainiko dizu.
Txori txiki txikia, da gure haurrezkuetan, ere doi sartzen direla. Biharamunean berriz, joango ginen hondartzara, txori txikiaiek salbatzera. Ba, itxigaben nago ni, orduan gurasoen hitzak orain, bai? Ba, gurekin Mariani eta Juana Mari, aurrera. Mesedez, irekitzeko, Voy, ¿cuándo voy? Manoa. Venga, va, chica. Estoy yendo. Sí, estás yendo. ¿Dónde estás yendo? Ya va. Venga, tía, que es que te necesito tú. ¿Qué? Va ahí. Oye,
¿Cómo me ves? Osondo. No, que pareces una señorona con eso. Sí, ¿verdad? Sí. ¿Me lo quito? Sin más. Oye, ¿y si me pongo esto? Vaya, Osondo. Primero, ¿sabes? Tía, pero mírame, ¿eh? Osondo, primera. No Oye, es. te llamo para que me aconsejes un poco y tú ahí. Es. Hola, pues no. Espera, oye. ¡Ah! Mira, este. Vaya, horrekin Osondo, primera. Vaya, ¿Te gusta Osondo. Vaya, asco. Oye, tía, pero hazme caso, ¿no? Oye, mira. Itxaron, es que... Espera. Es que orain Como no me hagas lanetik, caso. bidaliko didate, 6 kastaro egin behar dugu formakuntza nuda honetan, tía. Venga, va. Todos los veranos hacemos un curso de formación, es que me lo van a mandar ahora, ya verás. Mira, como no me haces ni puñetero caso, me voy a hacer una foto y le voy a mandar a las chicas a ver qué me dicen. Hala. Venga. Esaten dut Mirenek zuria ipintzeko. Que te pongas el blanco, que dice Miren. Pues no, mira, es que no me veo. No me veo y no me veo. No me veo. A ver. ¿Llueve? Si me pongo esta... Sí, Osondo, horrekin bai. Pero bueno, tía, ¿qué? ¿Vas a dejar el teléfono ya de una vez o qué? No, que estoy esperando No, justo mira. que lanetik bidaliko Mira, didate. dejo Por eso esta, egin behar perdón. dugu. Es que hace mucho calor, ¿eh? Vale. Osondo, horrekin Osondo, bai. Mira, oye, tengo este, mira, me han regalado este el otro día. ¿Qué te parece? Sin más. Bueno, ¿qué? ¿Nos vamos o no nos vamos? Ay, que mira. esta dice que perdemos el Mira, tren. que vamos a perder el tren, hogei segundo daukago, así. Mira, justo ahora bidaltzen didate ese kurtsoa. Joder, tío. ¿Cómo hablar en público y no morir en el intento? ¿Y yo me puedo apuntar? ¿Tú para qué quieres eso? A ver, zertara, pues ahí ilusio hori. Pues yo qué sé. Oye, pues si algún día tengo que hablar así delante de gente, pues es que yo me ¿Qué pongo muy gente? A ver, nerviosa. ¿qué gente vas a hablar tú? ¿Delante de qué gente? Pues mismamente, mira, ahora, en el final de curso de los chavales, pues si nos dicen que subamos ahí a decir algo, ¿qué decimos, eh? ¿A los chavales? Pues yo voy, les digo, a ver, mugi zaitezte, mundua zuen zain dago, ya está. ¿Qué le vas a decir a los chavales? Y nada más. Bueno, a ver, si Pero nos mandan a hacer algo más ¿no? serio, pues tendremos que prepararlo, hija, pero si eso sí nos dicen, Pues por eso nos vamos a apuntar el curso, pero espera. Ah, bueno. Pues Espera, oye, espera un poquito. Que es que, mira, con este tiempo se me ha quedado un pelo coño. Mira, estas van conmigo donde quiera que yo vaya. Las quiero más que a mi vida. El mejor invento de la humanidad. Primera Mira lo que te digo. No te digo más. Que si me voy este año de vacaciones a Benidorm y se me olvidan las planchas, me vuelvo a casa. Y yo. ¿A la qué? Venga, ¿Caminamos vamos. o no? Sí, venga, vamos. Ya, espera. Bueno, ¿nos apuntamos al curso? ¡Ay, que no me eches colonia! ¡Hala! Venga, vamos a apuntarnos. ¿Les decimos a estas? ¿Y eso? Oye, que ya no tengo tiempo. Espera. Venga, vamos, que ya ahora sí que es tarde, Que ya me tiempo. Aquí mismo. Bueno, eta orain ja apuntatu garen ez ikastarora irakurriko dugu serio. Como ya nos hemos apuntado al curso, leemos ya en serio. Ya nos han enseñado cómo tenemos que estar. Bizitza osoa. Zuentzat alaxe da. Bizitza oso bat. Guretzat, gurasoentzat, bizitza oso hori oso arin joan zaigu, arrapaladan. Konturatu orduko, haurrezkuntzako adaptazio periodotik, batxillergoren bukaerara egan egin dugu. Cuando os llevamos por primera vez a la escuela, aunque solo era media hora y nos dejaban quedarnos en el pasillo, compartimos con vosotros el miedo y la ilusión. Ibais a un mundo desconocido. Nos costaba soltaros de la mano, dejaros con el maíz landereño. Veíamos todo tipo de peligros, de amenazas, de susto. ¿Qué podíais hacer vosotros solos, sin nuestra protección? Al mismo tiempo, esperábamos lo mejor. Para vosotros también era un desafío, y como suele ocurrir ante lo nuevo,
Sufríais la lucha entre el temor a lo desconocido y la ilusión que genera un nuevo camino. Los profes estaban ahí para ayudaros. Euskaraz erraz adierazten zenituzten zuen kezka guztiak. Ingelesez ere moldatzen zineten beharrezkoa zenean. Gizarte eta ingurumenaren arazoak topatu eta haiei aurre egiteko jarrera kritikoa garatu zenuten. Mate eta zientziekin munduaren barne funtzionamendua eta logika aurkitu zenuten. Bidea batzuetan erreza eta zirraragarria zen. Bestetan sasiz beterik zegoen eta min hartzen zenuten. Horrelakoetan, nondik jo ez zegoen argi, eta askotan irakasle eta gurasoen beharra sentitzen zenuten, eta antze geunden laguntzeko eta sastraka guztia garbitzeko. Berriro ere, bidea irekita zegoen hurrengo estutasun edo bidegurutzer arte. Hala baina, bidean zehar gero eta jakintsuagoa zarete. Gero eta tresna gehiago badituzue arazoei aurre egiteko. Kapazak zarete bide berriak irekitzeko eta konponbide ausartak proposatzeko. Gurasook eta irakasleak txiki geratu gara zuen parean. Gu baino altuagoa zarete, gu baino indartsuagoak, guk baino gauza gehiago dakizkizue, hobeto moldatzen zarete hizkuntzetan. Eta hala ere, oraindik ere batzuetan, gure beharra sentitzen duzue. Igual que cuando desde el pasillo de la escuela os veíamos llorar y reír en infantil, ahora también nos vemos llorar y reír. Estamos otra vez en una nueva etapa. Volvemos a tener miedos, dudas, ilusiones, esperanzas. Compartimos todo con vosotros. No sabemos qué queremos estudiar, si nos va a salir bien la selectividad, si hemos acertado en el ciclo que hemos elegido, qué nos vamos a encontrar fuera del ISTI, qué pasará con nuestra cuadrilla. Vuelven las dudas, pero estáis preparados. Podéis seguir el camino porque es un camino que estáis abriendo vosotros y vosotras. Porque hay tantos caminos como queráis y todos son igual de buenos. Gainera, bide horiek badituzte irtera asko, joan etorriak, atxeden hartzeko lekuak eta berriro hasteko aukera. Bide horretan ez zarete joango bakarrik. Bidaidea kontuan hartuko dituzue eta era guztietako ardurak onarko beharko dituzue ondoan dagoenarekin. Zuen ikasketa eta proiektuekin gizarte eta herri hobea egin behar duzue. Hori ere bada heldua izatea. Y no os olvidéis, nosotros seguimos ahí, como cuando os llevamos por primera vez a la escuela. Mila esker, eta hitzekin jarraituz, orain irakasleen hitzak entzun behar. Denon izenean, Xabier Gorrotxategi. Hemen nago, gaur suertatu naizelako zerbait ezatea. Diskurtso txiki bat zuentzako. Txoio hau, egitea, pentsa daiteke patua izan dela. Sortea. Patua, Teresa Carmele, deitzen bada ere. Baina ez dut egiten behartuta. Eskerrik asko, Tere. Eskerrik asko, Carmele. Behin hori erabakita, hurrengo arazoa izan da, zuentzat ikasleok zerbait ulergarri egitea. Historia klasean egongo bagina bezala. Ez dut gogoratu nahi zer egiten zenuten zuek, nik gaia azaltzen nuen bitartean. Bai, zuek gai zarete egiteko bi gauza batera. Nire herrian, enkarterrian, meategitako bordin zati txikiak baliorik gabekoak ziren. Eta 19. mendean, meatzariek alboratu eta pilatzen zituzten. Baliorik gabeko bordin apur hauek
txirta deitzen dira. Baina denbora aurrera joan ahala, meategiak agortu ziren, eta ahaztuak izanak ziren apur txiki horiek berreskuratu zituzten meatzariek. Liburuetan eta argazkietan agertzen ez diren meatzariek, emakumeek. Emakume baztertu hauek kalitate handiko zati txikiak berreskuratzearekin batera aberastasuna sortu zuten, soldata miserable baten truke. Harri txikiez, burdin-burdiak betetzen ziren antzera, erronkaz betetzen da gizakiaren ibilbidea. Zuek ere sentimentu hori duzue, zerbait gainditu izanarena. Horregatik gaute hemen gu, batxilergoa gainditu duzuela ospatzeko. Erronka txiki bat abian, baina handia bakoitzaren bizitzarako. Erronka bat gainditu izanak sentimentu pertsonala sortzen du, pozik egoteko modu bat. Jakina, ez da azkena izango. Beste batzuk etorriko baitira horreratzean, hasiera, besterik ez da. Burdin mea txikia bezala, txirtak bezala, harri pilaketa betetzen duen moduan, horrela betetzen da bizitza, erronkaz erronka. Txikiak eta hain txikiak bakoitzak aukeratu behar ditu. Eta hori da zuen lana pertsonak bezala, erronka egitea, amets egitea, eta amestutakoa harrapatu eta gainditu, beste muga batzuk bilatzeko. Meategietan bezala, txirta txikia eta aberatsa, bizitzan, esperientzia aberatzen bila joan behar da gizakia. Hasieratik amaiera bitartean. Nik nire ibilbide profesionalaren amaieran atzera begira dezaket eta gogora ditzaket zeintzuk izan ziren nire erronkak. Nik historia egin nahi nuen. Nire belaunaldiko beste batzuekin batera. Pentsatzen genuelako gaurko gizartea ulertzeko tresna zela. Eta ulertzen dena da, eraldatu daitekena. Nuen pentsatu bizitzazoa ordainduko zitatela, irakasle bezala gazteen artean helarazteko nik nekiena, nik maite nuena. Txikitatik izan dut historia. Gazteen irakurketatik nagusien irakurketara pasatu nintzenetik. Nire lehen liburu serioen artean bilduma bat izan zen. Amerikako indigenen erresistentzia deskribatzen zuena. Sioux, Cheyenne, Comanche, Apache eta bat, liguak. Goitik bera irakurri duen 6 liburuzkak, eta ekintza epiko batekin geratzen naiz. Joseph Lesperce liburen burua, Lesperce deitzen zen Nein me po, haien hizkuntzan. Joseph liburuak egin zuen ibilbide izugarria, estatu batetatik Kanadara, bere herria eramateko, zurien atzaparretatik urrun sanu eta salbu. Konturatu gabe, txikitan kontzientzia hartu nuen. Gutxiengo baten kidea nintzela. Euskaldunok, Europako indioak garela. Modu berean, euskal gizartea eraikitzeko, euskara ezinbestekoa zela iruditu zitzaidan. Euskara modernoari ekin nion hasieratik. Nire institutoan destinoa izan nuenean, euskara liberazioa askatu zuen lehen irakaslea ni izan nintzen. Horregatik, azken 17 urteetan, talde guztiak eman ditut euskaraz, nik aukeratua hemen Arregorriagan. Horregatik nire arloa, ikerketa historikoak Euskal Herrian euskaraz egin diren eta argitaratu diren lehen ikerketak nik egin ditut. Erronka ederra izan da. Izan ere, gutxiengo baten kideak bagara ere, gehiengoak ez duen zerbait dugu guk euskaldunok, eta horregatik privilegiatuak gara. Besteek ez dakite euskara, eta gu bezain aberatzak izateko, posibilitate bat besteek ez dute, ikastea. Gu bagara, besteak bakarrik izan daitezke. Baina erronkak, pertsonalak badira ere, ez duzu ahaztu behar, zergatik izan zen txirta oso aberatsa. Solteak eta sakamaratuak ziren burdin apur gorri horiek ez zuten garrantzian dirik. Baina banan-bana berreskuratuta eta guztiak bilduta eta pilatuta, ordea, puntako kalitate zuen burdin multzoa osatzen zuten. Ezin aberatsagoa, bilaketan handia baitzen txirta osatua. Modu berean, erronka pertsonalak gizarte hobea eraikitzeko dira. Erronka pertsonalak batera doaz gainerako erronkekin. Pertsona guztienak elkartu behar dira gizarte hobea egiteko. Erronka pertsonalak ez dira gainditzen besteen kontra, besteekin batera baizik.
Eta horrela, bidezidorretik, pausuz pausu jarretzen dugu. Orain, zuen txanda da. Gazteak zarete, ahalmena duzue, ez duzue mugarik. Beraz, ametsegin, erronka gainditu, txirta metatu, eraiki ezazue zuen bizitzak besteekin batera gizarte justuagoa sortzeko. Aurrera, neska botillo. Esan dakoa, aurrera orain, neska mutilak, ikasleen itxak orain. Bai? Javier, Ane eta Maria. Orain dela 6 urte, irailean ehun neska mutil inguru Arrigorriaga institutuko ateetatik sartu ginen gure bizitzako etapa berri hura hasteko. Gure etorkizunerako lehenengo pausua izan zen, urduritasunez beteriko lehenengo urratsa. Ate urtin hartatik igaro zein laster, gure haurtzaroa iraganean utzi genuen. Luze eta era berean labur izan ziren 6 urte hauek bizitzeko asmoz. Arangudiagakoak, Ugaukoak, Arrigorriagakoak, Zaratamokoak, Zoiokoak eta Lapeñakoak batu ginen institutoko patio neurrigabe horretan. Gure klaseko kartela altxaz esatearen zain. Ez genuen elkar ezagutzen, eta beste hainbatek baino denbora gehiago beharko zuten elkar ezagutzeko. Berehala herrian arteko liskarrak hasi ziren. Ugau huelake, Arrigorriagakoak hobeak omen ziren, eta bagara. Baina ez zen haien ez izena onartu nahi, pajeros. Zoiokoek ordea Arrankudiagatik independizatu nahi zuten Zoio herri librea ordukatu. Berez, geroago etorri zena ustekabekoa izan zen. Adiskidetasun berriak sortu ziren, bikoteak eratu ziren baita, eta horrekin ere etsaitasuna. Baina aurra ginen, 11 eta 12 urte genituen, eta oraindik ez genekien zer ondorio izango zuen institutuan egoteak. Gehiago ikasteak, eta ardura handiagoa izateak. Batzuk, heldu bilakatu ginen, edo gutxienez gai izan ginen, beste batzuk ordea, naiz eta eragin handiak egin, ez dute lortu. Batzutan, atzera behiratu eta bidetik geratu diren eta orain gurekin ez dauden guztiak gogoratzen ditugu. Eta beti gogoan izango ditugu, 6 urte luze eta astunak izan direla, non bakoitzak bere nortasuna landu duen. Guztiok izan gara gainerako kideen errutinaren parte. Astero 5 egunez ikusi dugu elkar, eta 13 ordu luzez gela berean sartuta. Hortaz, anitzak izan dira gure arteko bizkarrak eta zerratiak. Hala ere, klasekideak faltan botako ditugu beti, nahi gabe sortutako errutina hori samintasunez oroituz. Hau guztia gure klase eta bizitzetatik igaro diren irakasleta zaztu bai. Eskerrak eman behar dizkiogu gu jasan izanagatik, lehenbizi, ikasleak egin astunak izan arren, zuen klasekin irmo jarraitu gaituzue. Urte guzti hauetan horitzapen eta esperientzia handiak bizi eta partekatu ditugu. Adibidez, inork ezagutzen ez duen gizon batek ateratako gure lehen argazkia. Egindako argazki guztietatik itxusiena aukeratzen baitzu. Heziketa fisikoko ostekoa. Gizon horrek lotzarik gabe esaten zigun honako gauza hauek. Aize pena, ikusakatz bat izate horra aurpegian. Bueno, ez egin irri barazkorik. Ez. Mesedez, irri egin gehiago, ez, hainbestez. Kepe irakaslearen zagarraren historia.
zen ikasgaikoa, zen argi geratu ez hitzaiguna. Julen gimnasia irakaslearen ezinezko froga. Jon Arandiaren berezko azal kolorea. Rosa. Eta berak izugarri gustoko zuen abestia, La maldición de Malinche. Mari Carmenen aulki gabeko zigorra. Eta desegokian ezertzagatik. Eta baita bere ondorengo aulki jauzia. Ondoko geletatik entzuten ziren Alesen garrazia maigan. Isabelen, bai? Edo bai? Bego Ruanok besteak txortu usteko zuen metodo berezia. Alfonso, musika eta gizarte irakaslea aldi berean. Biolina jotzen zuenan, berak esaten zuen bezala, amantzara las fieras asmoarekin. Pili ingeleseko irakaslea kontatzen zizkigun bidaien historio harregara. Susana eta bere biologia klaseetan ikusten zizkigun bideo musikalak. Gure lehenengo irteera, gorlizera, horiek bai oroitzapenak. Iparraldeko zu alarma kastua. Guztion gau pasa, eta Jon Arandiak autobusean lorik hartzen usten, ez zigunekoa. Aurreko gauean gauza beragin baikerion. Bretaña eta bere ospitaleak. Han bizitzeko beste erabat ezagutu genuen. Beste kultura bat. Urtero beste bretoi batzuk etortzen direnean. Han bizitakoa gogoratzen ditugu. Ikas, bidairako bonboi salmenta. Bueno, eta lasai, batxiergoko irakasle maitagarriak, bai? Zuek ez baitzaretek euratuko. Zuekin lotutako hainbat oroitzapen eta, bueno, gogoan ere izango ditugu, adibidez. Urrengo saioko azterketarako ikasle jolean igarotako ordu luzeak. Azkenengo ordura arte luzatzen zirenak. Kafe makinan gure estiloko kamera kafe programaren imitazioa. Pira egiteko gaitasuna, edo trebezia hobeto esan da, baita gainontzekoen enbidia. Karmelek gure aurkezpena mozteko duen erraztasuna. Xabier Gorrotxategiren abesti, lehen abestutakoa, mitikoak, bere klasikoen apaisak tiraka pinpoan. Neskamutilok. Fernando, YouTubeko eta Los Simpsonen telesailako atal guztiak buruz dakien irakaslea. Juanen euskera itzia eta letra jeroglifikoak, ulertzeko gure zailtasuna. Matematika klaseak oraindak eta zailagoak egiten. Alasneren esaldi ahaztezinak, yo, corregir selectividad, ¿para qué? Si me sobra el dinero. Yo era cocinera antes que feriante. Oraindik ere ulertzen ez duguna. Beste hainbat txango, surfa egitera, antzerkietara, animaliak edo harriak arantzarekin batera ezagutzera. Erromara bidaia, zorionekoak letretakoak. Gainontzekoak institutuan geratu behar izan ginen, enbidiaz. Eta eskerik asko Karmele eta Olgari. Han zeuden bitartean gutaz, oroitzagatik, eta opari bana ekartzagatik. Eta nola ez guztioken etengabe entzundako hitz famatua. Selektibitatea. Egunero bizpailu alditan ahotan hartutakoa. Ez dut berdurrek sartu nahi, baina aste bat soilik gelditzen da, Eta beste hainbat eta hainbat pasa izo, kontatzea izugarri gustatuko litzaizko gukenak. Baina ez genuke denbora nahiko izango. Lehenengo lau urteetan erraz izan zen, baina azken 2 urteetan den aldatu da. Beno, azken 3 hilabeteetan egia esan da. Seriotasunez hartzea beharrezkoa zela konturatu ginen. Gure etorkizuna arriskuan baitzegoen, azterketa bakoitzean. Hortaz, irakasle guztia begitan hartzen hasi ginen, gehiari presionatzen gaituztelako, agian. Hala baina, gure klase eta bizitzetatik igaro diren irakaslekin bizitako oroitzapenak, heldotasun prozesu honen atal garrantzitsu bat osatzen dute. Beraz, eskerrak eman bar diogu, irakasle guztiei, heldotasunerako bidezidor itzi eta ilun honetan argizpi itxaropentsua izatagatik. Azkenik, guztiak espero genuen egun aldu da. Gaur bizitzako etapa honen azken pauso emango dugu. Bakoitzak norabide desberdina hartuko du, muga desberdinak izango dituena, ez ezaguna, eta berriro ere, bide berri hori astean, institutuko lehen egunean izandako beldur eta ilusio hori sentituko dugu. Aurreko egunean ikaskide batek esan bezala,
Unibertsitatearen, graduaren, agurraren ordua. Azkenean edu da. Batera egongo garen azken eguna. Dena den, ez ahaztu pauso berri bat emateko. Aurretik, beste urrats bat eman behar izan dela. Azken batean, ez da guztizko agurra. Gero arte soil bat bazik. Beti izango betitugu Arrigorriagan bizi izandako abenturak. Birak, zaintzak, amodioak, desamodioak, penkoak, amarrak, gutxi izan arrek. Lagunak, barreak, negarrak, azken fina sortutako familia. Eskerrik asko guztioi. Itzen ostean, irudiak. Horen ikusiko duzue argazki muntai bat, eta ea baten ezagutzen duzue. There is a train
Entzuten da, arratzen dio. Bueno, orain egiatu da momenturik importantena, izan dugun bezala zue zarete beretako protagonista. Bai, orduan, etorriko zarete, banan hartuko duzue zuen pasaporte. Bai, joan zarete bende puntu batera. Orain arte, egon zarete institutoan, nolabai babestuta, eta egon zarete mundura, bai? Orduan, gure desiorik importantena begira, zuek munduan, hainbeste gauzak egitea, bai? Espero dugu gure lana ondo betetzea, espero dugu zuen kuriositatea piztea, bai? Gure krimeri handiena izango litzateke kuriositate hori amatatu. Eta espero dugu, hori, ez da dira, bai? Beraz, espero dugu ere, irakatsi ez bakarrik intelektuala bena edo akademikoa bena. Espero dut zuengan, piztu beste sentimendu batzuk edo beste gaitasun batzuk. Haien artean, pertsona zintsuak izatea, bai, importantena. Haien artean, esan dudana, kuriositatea inoiz ez galdu, bai, galtzen badu kuriositatea galtzen dugu bizitzeta. Eta dana, bai, hori da eriotza azken fina. Orduan hori da gure asmoa, eta hori da iria ere. Dino, erderaz ere esango dut, bai, digo que esperamos que salgáis al mundo con otras armas que sean no solamente lo intelectual, sino también otra serie de capacidades, otra serie de cosas igualmente importantes. El hecho de ser buenas personas, el hecho de no perder nunca la curiosidad, porque perder la curiosidad es la muerte, ¿vale? El que tiene curiosidad siempre es joven. Y bueno, y también hay otra cosa, claro. Hasta ahora, como hemos dicho, habéis estado protegidos. Vais a salir al mundo de los adultos, poco a poco. Y ahí vais a necesitar mucha paciencia y mucha fuerza. La fuerza que tenéis, porque el futuro es vuestro. Entonces, lo único que tenéis que hacer es seguir adelante y no perder la ilusión. Y bueno, claro, ni naiz irakasle ere, bai, eta filosofia irakaslea, eta badakizue, esaten den bezala, que la cabra tira al monte. Eta orduan, nik ezin dut egitatu, bai, urtero, bilatzen dut, zita batzuk, edo autore batzuk, indartzeko nire ditzak, bai? Kasu honetan, hartu dut, filosofo famatua eta nire gustokoa, izan da Bertrand Russell, bai? Eta topatu ditu bera oso kezkatuta zegoen heziketarekin. Bera pentsatzen zuen, heziketa eta gazteak izango zirela gizarte baten altzorra edo. Bai, orduan, zaindu behar direla biak. Bai heziketa, bai gazteak. Bai? Eta beste aldetik, bera pentsatzen zuen ere, ni pentsatzen du bera bezalakoa, ez alrebez, ez da? Bera pentsatzen zuen ere, kuriositatea izan zela, jakituria guztiaren erroa. Pero bueno, lo que decía, que yo me dedico a la filosofía, aunque estoy ahora en este puesto, y siempre me gusta acabar estas breves palabras con una cita de algún autor que me parezca especialmente interesante. Y en este caso, he encontrado dos citas de Bertrand Russell, que hacen referencia al valor de la educación y el valor de los jóvenes como tesoro de una sociedad. Sois el tesoro de nuestra sociedad, lo tenedlo presente. Y por otro lado, la importancia de la curiosidad, no perderla nunca, porque eso nos convierte en seres humanos. Entonces, con vuestro permiso, voy a leer las dos citas en castellano y a ver qué os parece, a ver si os podéis guardar junto con la orla y junto con el pañuelo como un recuerdo que os pueda acompañar. Irakurriko ditu, seguro ez da. Aurrekoak ditut. Hemen daude. Tenemos que mantenernos en pie y mirar al mundo a la cara. Sus cosas buenas, sus cosas malas, sus bellezas y sus fealdades. Ver el mundo tal cual es y no tener miedo de él. Conquistarlo mediante la inteligencia y no solo sometiéndonos al terror que emana de él. Orduan, azken bola honetan ikusten da realitatea nahiko gogorra dela. Ez izan beldur, bai? Eta gero, azkena, la otra cita de las que os hablaba, el fundamento instintivo de la vida intelectual es la curiosidad. Y con la muerte de la curiosidad hay que reconocer a sí mismo que se ha extinguido la actividad de la inteligencia. Bai? Orduan, gorditzazue zera zita horiek zuen bihotzean, eta maitzeko animo amon nahi dut, bai?
segi aurrera, eta badakizue hemen gaudela, eta zeo zer behar baduzue, hemen jarraituko garela. Bai? Eskerrik asko guztioi. Bai?